Bilboko nazioarteko dantza jaialdia, dantzaldiak 10 urte bete ditu. 10 urte ikuskizun berriak eta berritzaileak bilatzen. Era honetako proposamenen premia zegoen. Dantzaldiak erronka berriak behar zituen. Eta nolabait, dantzaren barruan dauden guztien topagunea sortu. Dantzaldiak aniztasunaren alde egin du beti dantzari dagokionean. Estilo anitz eta oso konpainia ezberdinak ikusi izan dira jaialdian. Ez da gauza bera, Nacho Duatoren konpainia nazionala ikustea, edo Bam de Keibus, Euskadin gutxitan izan dena, edo flamenkoa. Alakoak arruntak dira gaur, baina orain dela urte batzuk ez. Kanadako monografiko batekin genuen, dantza britainiarrari buruzko beste bat, jaialdi edo edizio bakoitzean gai bat jorratzen ahalegindu gara. Dantzaldiak 10. urteurrenari hasiera eman dio. 6 konpainia bildu dira urten, bertokoak, nazionalak eta nazioartekoak. Eba Yerbabuena ballet flamenkoko dantzariak eman zion hasiera ospakizunari apirilean. Dantzari honek bere bakarrizketarik ospetsuenak aurkeztu zituen. Halako dotorezia izugarria du, emakume honek eutsi egiten dio tradizioari, askoz irekiagoa den bide estetiko batekin uztartuz. Datorren maiatzaren 3an Frantziako Zentro Koreografiko Nazionaleko Nancyko Lorraine Balletaren txanda izango da. Lorraine Balletak 3 koreografo ospetsuren aleak aurkeztu ditu. Egilen artean, estilo neoklasikoan ospetsuenetarikoa den izen bat, William Forsythe, Frankfurteko balletaren zuzendaria izandakoa. William Forsythek ballet klasikoa nolabait desegin eta irakurketa berria osatu du. Musika konposizio oro, pauso oro, aztertu eta birsortu egiten ditu, beste era batean. Gonbidatuen artean Bienako Danskias konpainia ere badago. Saskia Holbling dantzariak Cat Freeze 2 lana aurkezten du. Ikusteko oso interesgarria da. Irudi aldetik eta ikusleari sortzen dion espazioagatik. Baita dantzan nola garatzen duen ere, nola mugitzen den izoztuta dirudien mundu horretan. Jaialdiari agur egiteko Euskal Herriko 3 dantzariren lanak izango dira, Euskaldunak Frankfurtetik izenburupean. Atzerrian diharduten Euskal Herriko 3 koreografo alegia. Beharren diharduten dantzariak nahi ditugu. Lanak interpretatu ez ezik, euren kaligrafia propioa izan eta euren koreografiak ere sortzen dituztenak, eta bertoko profesionalekin harremanetan jar daitezela. Bilbok omenaldia egingo dio dantzari datorren maiatzaren 31 arte. Dantzaldia 10. urtemuga.